Kaixo, ariketa honetan daukagu beste jaurtiketa parabolikoa, nun hemen jokalari batek baloiari ostikoa eman dio, inklinazio honekin 37 graduko inklinazioarekin eta 20 metro segunduko abiaduraz. Hortatik 20 metrotara beste jokalari bat dago eta justu baloiari ostikoa ematen dio momentu berean korrika ateratzen da baloia hartzeko. Galdera da ea lortuko duen edo. Daukagu bi egikari. B baloia eta J izango da jokalaria. Jokalariak daukan egidura da egidura zuzen uniformea. Eta baloiarena izango da parabolikoa. Hau da, egidura zuzen uniformea isa ardatzean eta egidura zuzen uniformeki azeleratua i ardatzean. Jakiteko jokalaria ze abiaduraz jun behar dun, lehendabiziko gauza da nun eroriko den baloia jakitea. Horretarako planteatzen deguna da i berdin 0 izango dela. Hau da, altuera puntu horretan ona iristen denean, baloia iristen denean hemendik, altuera 0. Lehenik eta behin baloiaren abiadurak kalkulatuko ditugu. Isa eta i ardatzean. Hau da, isa ardatzean izango da 20 bider kosinu 37, eta i ardatzean izango da 20 bider sinu 37. Balio haue. Beraz, i ardatzean dela i berdin 0 daukagunean orduan aplikatzen dugu igudura zuzen uniformeki azeleratuaren ekuazioa. Nun kasu honetan baldintzatzen dugu bukaerako posizioa 0 izatea da, lurrean egotea berriz ere, hemen lurrean dago, baina gero berriz ere hemen lurrean egongo da, beraz. Hasierako posizioa da 0, hemen zegoenan, abiadura hasierakoa i ardatzean izango da hau, 12,04, bider denbora, dela momentu honetan gure ezaguna, ken 4,9 tekarratu. Bigarren mailako ekuazio hau ebazten baldin badegu, T berdin 0 eta T berdin 2,46 segundu dira emaitzak. T berdin 0 izango da justu hemen dagoenean, hori badakigu, eta T berdin 2,46 segundu izango da hemen dagoenean. Orain gure galdera da, 2,46 segundu horietan, airean egon den denbora horietan, zenbat aurreratu duen X ardatzean. Horretarako aplikatzen diogu baloiari bere higidura zuzen uniformea. Irismena ikusteko. Oduan, isa berdin isa 0, gehi V isa 0, berdina konstante hau, 15,87 metro segundukoa, konstante, bider delta T. Ordezkatzen dugu eta horrela ateratzen da irismena dela 39,24 metro. Eta jokalariak baloi harrapatu nahi baldin badu esan behar du, denbora horretan ere iritsi behar duela puntu honetaraino. Jokalariari bere egidura mota aplikatzen diogu, egidura zuzen uniformea, nun, isa berdin isa 0 gehi V jokalariarena bider delta T. Biak jartzen dira martxan korrika, hau da, baloia botatzen den momentuan bertan jokalaria korrika hasten da. Beraz, bere T0 eta baloiarena berdinak dira. T0 berdin 0. Orduan, begiratzen dugu ze abiaduraz jun beharko duen jokalaria, beraz, kalkulatzen dugu 39,24 metrotaraino iristeko ze abiaduraz jun behar duen jokalaria. Kontuan hartu behar dugu, jokalariaren hasierako posizioa dela 20 metro, hemen dagoelako, edo kronometroa martxan jartzen dugu baloia botatzean. Momentu horretan, jokalaria 20 metrotara dago gure referentzi puntutik. 20 metro, gehi VJ, bider, kalkulatu degun denbora hori, 2,46 segundu. Hori egiten baldin badegu, lortuko degu ze abiaduraz jun behar duen jokalariak. Dela, 7,82 metro segunduko abiaduraz. Baina, hemen planteatu diguten egoera ez da oso erreala, zeren ez da posible pasatzea 0,0 segundutan 0 abiaduratik 7,82 metro segundukora, hori da teorian, bueno, ba, kalkuluak egiteko, baina berez, begalderan proposatzen digutena logikoagoa, da, askoz logikoagoa. Gure jokalaria 0 abiaduratik abiatzen da, higidura zuzen uniformeki azeleratuaz, eta jakin behar dugu ze azelerazioaz jun behar dun berriz ere harrapatzeko. Orduan, planteatzen dugu, jokalariari planteatzen diogu, higidura zuzen uniformeki azeleratuaren ekuazioa, nun posizioa izango da 39,24 metro, hasierakoa berdina, 20 metro segundu, hasierako abiadura da 0, hau da erreala, gehi bat biren azelerazioa dela gure ezaguna,
bider 2,46 segundu berbi. Ekuazio hau ebazten baldin badegu, azelerazioa 6,36 metro segundu karratukoa da. Eta jokalariak izango duen momentu horretan abiadura, izango da hasierakoa gehi kalkulatu dugun azelerazioa bider zenbat denbora egon den korrika egiten, eta hau da 15,64 metro segunduko abiadura iristen dela puntu horretaraino. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte!